Egunon, lagunon, zer modu zaudete? Begira ze guapo jarri naizen. Gaur osteguna da, pintxopote, eta ospatzeko marijerekin eta txapasekin ran, robe, ran, abestuko dugu. Joan zu kaldera eta hartu lapiko baten tapa. Dantza egiteko, gero, eguerdiz, pirritzen eskutik gure musua emango dizuegu. Gotxo, gotxu, maite zaituztegulako. Pa! Eta arratsaldean, marimototzen eta porrotzen abenturak musika eskolan ezagutuko dituzue. Beno, eta orain, oparitxo bat, baigorritik matxinek egin digun kanta. Entzun, entzun, ze polita den. Aio! Biruztipi polit bat lehioan kantari. Kontu tipi polit bat errandik gaur neri. Kontutzo bat, kontutzo bi, ez galdetu neri hori. Kontutzo hori galdetu zori tipiari. Kontutzo bat, kontutzo bi, ez galdetu neri hori. Kontutzo hori galdetu biruztipiari.